erabiltzen den ere ikusi beharko da, eta horretarako politiko onak edo ezain onak, eta bueno, politika gintzen aritziak hori dauka, Maialen Iriarte, egunon. Egunon. Zer moduz? Ondo tezuek? Bueno, batira, ongi etorri berriz ere, Egunon, gurera, guztioi. nola ez. Maialen, bueno, inteligentzia beharko dela, noski, eta jaio liteken gobernu hori, hortik hasita, hortan gauden ezkero, eta justu ere Iñaki zioen, bueno, hor, gora bera hundik egon litezkela, baita Alderdi Sozialistaren barruan ere, beraz, zaurituta jaio liteken gobernu bat izango da? Bueno, lehenik eta behinik ikusi nahi dut, gobernu hori jaiotzen da ala ez. Eta ikusi beharko dugu, zer gertatzen da datozen ordu Frankenstein gobernu hori. Frankenstein gobernua edo bakoitzak deituko dio nahi duen bezala, baina nik ikusi nahi dut, nola bukatzen den gaurko debatea, eta debate horrek benetan Pedro Sánchez, Espainiako gobernuaren presidente egiten duen ala ez, ezta? Ikusiko dugu oraindik Rajoyk dimititzeko tartea badauka, badirudi ezetz, eta bueno, azken ordutan irakurri ditudan beste aukera batzuk, ezta? Sánchezek hartutako bide honekin ados egon ez daitezkeen batzurena, beraz ikusi arte, Santo Tomasek esaten zunura, ezta? Ikusi arte ezerrez. Beste alde batetik, dudarik ez dela oso gobernu zaila izango du. Eta bere esku dago, orduan neurri handi batean, berari aldeko bozka eman diotenekiko elkarlan hori posible egitea. Eta elkarlan hori posible egiteko, ikusi egin beharko da, ze zailtasun dauden momentu honetan Espainiako estatuan arlo ezberdinetan, bai murrizketei dagokienez, bai bazterkeria sozialaren inguruan, ikusi egin beharko da zer gertatzen den Kataluniarekin eta Euskal Herriarekin eta Katalunia eta Euskal Herriari eman diezazkiokeen bidei buruz, ze orain hasi da esaten elkarrizketa, dialogoa bere ardatzetako bat izango dela, ez da, izan zuten sozialistek orain baino lehenago elkarrizketarako denbora. Gogoratu nahi dut Kataluniako prozesua guztia bereiekin hasi zala, bereiek egin zutela zepila du, hau da, orain entzuten ditugun zenbait mezu, aurretik ere martxan jarri zitezken, ezta? Ta bere esku egongo da handi batean, zer eskaintzen duen gobernu hori gainerakoen aldetik, nolabaiteko babesa jartzeko, beraz, inteligentziarik handiena Pedro Sánchez eskatu behar zaio. Izan ere, izandako erauntsietatik ikasi ote den ala ez, atzo behintzat, Pedro Sánchezek harako doinu abegikorra eta elkarrizketarako Marian Beitia Larragoitiari berari ere okerzanago, amozalegeari buruz esandakoak eta aintzakozat bereziki hartzen zizkiola edo esaten entzunion, beraz aldertatik ere doinu esango nuke nolait goxo bat edo, ezagite hori behar moduan aplikatzeko itxaropenik izango ote den zure ikuspegitik. Nik egia esan Espainiaren demokratizazioaren inguruan ez daukat konfiantza hundirik eta etzait iruditzen alderdi sozialistak bide hori urratzeko urratsa handiak emango dituenik. Egia da gauza batzutan doinu batzuk entzun genitula, noski konkistatu egin behar zuen bere aldeko bozka, baina nik entzun ditun oso arduragarriak iruditu zitzaizkidan beste zenbait mezu. Adibidez, Nafarroari buruz hitz egin zuenean, etzekin zertaz ari izan ere Allirekin hizketan ari zarean, eta Alderdi Sozialista Nafarraren inguruan esan zuen alde batetik beti egongo zela progresoarekin, eta gero erreplikan esan zion beti egongo zela prest, ez dakit oso ondo zertarako, ze balbuzean xamarra izan zen. Baina gogoratu nahi nuke bihar Iruñean euskararen aldeko manifestazio bat egingo dela, zeren aurka eta euskararen aldeko manifestazio bat egingo dela, eta PSN-a kontrako manifestazio bat egingo dela, eta PSN-ean egongo dela lehenengo lerroan. Eta beraz oso aukera polita zuela Pedro Sánchezek ere esateko hortan ere beste jarrera bat izango duela eta errespetatuko direla herrietako hizkuntzak eta ez dela era honetako jarrera hizkuntza batekiko jarrera kontrakoa gorrotoarena edukiko, ez da, orduan bazedun aukerak ere beste mezu batzuk zabaltzeko eta ez zuen egin. Beraz, esaten dizudan bezala nik Espainiaren demokratizazioan momentu honetan oso konfidantza gutxi daukat. Gure Sánchezen aldeko bozka izan da elitzatekelako erabatera ulertuko ustelkeriak erabat zulatuta daukan alderdi bat eskubide sozialak baztertzen dituena, eskubide demokratikoak baztertzen dituena, herri honen existentzia bera ukatzen duena, torturatzaileak indultatzen dituena, frankistak omentzen dituena boterean mantentzea, hori elitzateke inondik ere ulertuko, baina egia esan
oso boto kritikoa da gure aldekoa, 155 hor dago, esan dizudan bezala Nafarroarekiko egin zuen referentzia horretan oso ahul ikusi nuen Sánchez jauna, eta nik pentsatzen dudana da, Espainia erakusten ari zaigun esperpentu honetan garaia dela Euskal Herrian eta Euskal Herritik herri bezala funtzionatzen hastekoak. Uste dut gainera ari gerala Eusko Legebiltzarrean gai batzuren inguruan akordio batzuk erdiesten, akordio horiek zabaldu daitezke, eta nik uste dut garaia dela, katalanek mai gainean jarri zituzten iritziaiekin bat egin, zentzu horretan nik bai ikusi nuen Tardaren hitzaldia oso hitzaldi potentea eta gauza asko esan zizkiona bai Partidu Popularrari eta bai Alderdi Sozialistari ere, eta askoz ere lauagoa izan zen Aitor Estebanena, ez da, pixka bat non kokatuko zen, zergatik PNV, nik uste dut badala garaia Espainiari ere esateko demokratikoki asignatura gainditzeko daukala, eta momentua dela Euskal Herritik gu herri bezala funtzionatzen hasteko. Justu ere momentu enten, eta Rafael Hernando ikusi dugu izketan, izaldi zurtsua egiten ari da, aritu da ikusi dugu negatibintzat, edo idoro da negatibintzat, eta Euskal Herria Bilduri buruzko zerbait ere esan du, jaso dute gure lankidek, eta entzun dezakegu. Y señorías del PNV, yo siempre les consideré a ustedes personas de palabra. Me equivoqué, tengo que reconocerlo. Ya sé que los tiempos han cambiado y que desgraciadamente vuelven ustedes a los tiempos de Ibarretxe. Me parece, señor Esteban, que por ahí van ustedes por muy mal camino. Euskal Herria Bilduri esan dizut, egon badago eta biltzen ari gara, eta bitartean aproxetu ezagun Euskal Herria Jeltzaleari bota diona. Edozein kasutan, pentsatzen dut, hau esaten duela Hernandok, autogobernu ponentzian Euskal Herria Jeltzalea eta Euskal Herria Bilduren artean adostu ditugun zenbait konturengatik, ezta? Eta, ponentzia horretan, bai preambuluan eta baita titulo preliminarrean onartu duguna da, Euskal Herria nazio bat dela, Euskal Herriak erabakitzeko eskubidea duela, eta Espainiarekin izan nahi dugun harremana momentuz dela berdinetik berdinerako harreman benetako bilateral bat, ez orain artekoa bezala eta berme batzuk izango dituena. Horixe da onartu duguna, horrek baditu bere boto partikularrak, baditu kontra dauden iritziak ere, baina onartu behar dena da Euskal Herria Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk une honetan Gasteizko Legebiltzarreko ehuneko handi bat osatzen degula, gehiengo oso bat besteak beste, eta pentsatze dut hortik igorri nahiko diola mezua. Etorritik ala mezu hori, eta beste batek agian bizituten tradizio moduko hori beren ikuspegitik noski, ez da. Euskal Herria Bilduri buruz esan dakoak ere, bildu ditugulakoan, entzun ditzakegun. Esaten diate ez dagoela. Ez dagoela, iristen danean jarriko dituzue eta entzungo ditugu. Tira, gehiago sakonda nire pixka bat, ala ere Sánchez, Rajoy eta Sánchez, momentu horren batean entzun dio dalako zuetako norbaiti, Euskal Herria Bilduko norbaiti esaten, bat azen bestean berdinak direla. Berdinak dira, ala ere? Oso antzekoak baldin eta espaldin badute, Sánchezek espaldin badu beste moduko politika bat egiten, eta azken urteetan ikusi duguna izan da, Sánchezek hasi zuela lehenengo lan erreforma Espainian, eta Sánchezek egin zituela pentsioen lehenengo murrizketak Espainian. Orduan, ez da gauza bera, baina gauza berak egiten ditut. Sánchezek 155 indarrean jartzeko ez du inolako gupidarik izan, eta gainera 155 artikulua Espainiako konstituzioarena da dena jartzen duena, eta gero egindan aplikazioa izan da, aplikaziorik antidemokratikoena, parlamentu bat deusestatuz, preso hartuz bertako zenbait ordezkari politiko, exiliora joan behar arteko neurriak hartuz, beraz, esanek balio dute, musikek balio dute, baina benetan politikak ekinaz erakusten dira. Eta ekinaz erakusten ez palin badituzun, bat azain bestea momentuz behintzat, horretan daude, ez da. Lehen hitz egiten aritu zarete, ze aurrekonturekin egin beharko dion aurrera egoera honi, Iñaki Zarrabak esaten zuen ez zuela beste erremedio handirik, ez da, aldatu daitezkela, honi ikusiko dugu aurrekontuen ingunduan ere ze gertatzen da, izan ere, Partidu Popularrak, Alderdi Popularrak gehiengoa dauka senatuan, eta oraindik ere handik ez dira pasa aurrekontu horiek, ez da, baina
sutsuki kontra egin zuen aurrekontuaren aurka, ez dakit ze gaitasun edo ze bide izango duen horiek aldatzeko, ez da. Orduan, nik momentuz ikusten dudana da, bai alderdi popularraren aldetik, bai alderdi sozialistaren aldetik, ze esanik ez, Ciudadanosetik, eta asko sentituta, seguru aski jende asko esperantza handia jarri zuen Podemosen aldetik ere, Podemos galduta egon dala, bat ere, Espainiako egoera hau zan, ez azken bi egunetan, ez azken astean, ez da, eta galduta egon dala beste, nire ustez herritarrentzat bat ere garrantziarik etzeukan eztabaida batean, eta pixka bat gainera galdeketak banalizatuz eta bigarren mailako utziz, ez da. Orduan nik egia esan Espainiarekin ez daukat esperantzarik, ikusten ari naizen guzia oso esperpentikoa iruditzen zait. Atzo Rajoy ez dakit zer restaurantetan, bestea ez dakit nun, besteak, iruditzen zait nahiko esperpentikoa guztia, horregatik errepikatzen dut garaia dela Euskal Herritik herri bezala pentsatzen hastea posible delako, gauzatu genezakelako, alternatiba badagoelako, lehendik ere herri honek erakutsi duelako, bakarrik ere egin ditzakela gauzak, eta alternatiba badagoelako. Eta joan dan astean nik Urkullu lehendakariari legebiltzarrean galdera egin nionean onartutako aurrekontuez Euskal Herria Bilduri iruditzen zitzaion Euskal Herria Jeltzaleak oxigenoa eman ziola berriro ere Partido Popularrari ez, baina hortaz haratago nik lehendakariari galetzen nion, ea ze berme zituen oraingo honetan Espainiak Euskal Autonomia Erkidegora etorriko diran diru hori ez. Ea zergatik orain bermea bazuen aurrekotan Espainiak bere hitza bete ez duenean. Ea zergatik sinistu behar zion orain Partido Popularrari, Partido Popularrak orain baino lehen arrazoiak eman ez dizkionean. Zergatik onartu zuen UPNek eta Mariano Rajoyk presoen inguruan akordio bat sinatzea Uxue Barkos eta Urkullu lehendakariek bertizen egindakoaren ostean erabat barregarri utziz. Eta abar, ez da, 155 indarrean zegola negoziatuz eta onartuz aurrekontu horiek, ni pozten naiz Euskal Herria Jeltzaleak orain hartu duen erabakiaz, baina pozten naiz batez ere, Espainiara begira baino gehiago, iruditzen zaidalako, irekitzen duela bide bat, Euskal Herritik beste sozio batzukin, beste lan bat egiten hasteko, eta nik orain baino lehenago sarri esan izan diot lehendakariari berari, Euskal Herria Bildu, beste sozio bat izan daiteke, eta beste modu batera lanean hasi gaitezke. Alderdi sozialistak ez zaituen nahi sozio bezala hala ere, ez da doinu goxoak aipatu atzokoan edo doinu lauxeagoa erakutsi, bereziki Euskal Herria Bilduren botoak ez zituela nahi, eta ez zintuetela deituko esan zuen Sánchez berak, ez da? Ez gintuela deituko, ez gaitu deitu, ez zituela gure botoak nahi, izango ditu. Baina izango ditu ez beretzat baizik eta Rajoy eta Europako alderdirik ustelena, be kutxaren inguruko sententziarena eta lehen aipatu ditudan gauza guzti horiek biltzen dituen Rajoy bidaltzeko eta esaten dizut ze konfidantza eskaintzen dion Euskal Herria Bilduk Sánchez berari ere, hutsaren hurrengoa. Bueno, autogobernua ukitu duzu lehenago ere, eta beraz hortik ere heldu dezakegu, justu ere, eta hemendik hasi beharko genukeen bidea, eta hori da gainera zibarratzen ari zarena aspaldi honetan, eta bueno, ze bide? Zein da bide horren norabidea edo izan litekena edo zuren Euskal Herria Bilduren proposamena? Azken baten bideak egiten direlako, lehendakariak dio bide bat egiten ari dela, Jaurlaritza egiten ari dela bide bat, aldebikotasunaren eta hildo horretan bereziki, baina zein da ñabardura edo eta ñabardura baino gehiago Euskal Herria Bilduk proposatuko lukena? Euskal Herrian egin daitezke bide asko, bat autogobernu ponentziatik abiatuta egin genezakena, baina beste bat da Euskal Herria Jeltzaleak gainerako erakundeetan egin duen aukera alde batera utzi eta Euskal Herria Bildurekin eta beste alderdi batzurekin elkarlanean herri hau herri gisara ikusiz lanean hastea, ezta? Eta uste dut zentzu horretan Euskal Herria Bildu ezinbesteko alderdia dela hori egiteko eta uste dut sozio leiala izango ginatekela zalantzarik gabe herri hau herri bezala pentsatzeko. Eta hortxe daude udaletxe eta diputazio ugari, hau da gehiengoa ez duenetan beste sozio batzurekin, 155aren sozioarekin eta herri hau ukatzen dutenekin. Eta uste dut aukera bat badagoela horretatik, beste aukera badago autogobernu ponentziatik abiatuta, autogobernu ponentzian
akordio bat erdietsi dugu Eusko Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk, akordio horretik ez da urruti egon Elkarrekin Podemos ere, eta gainera Elkarrekin Podemosekin egindako hainbat ekarpen jasota daude orain arte egin ditugun lanetan, bai preambuloan eta bai titulo preliminarrean ere, eta uste dut hemendik aurrera emango ditugun urratsetan ere, ze kompetentzia, ze eskubide sozial behar ditugun eta bar, akordio zabalagoetara iritsi gaitezkela, ezta? Eta orduan nik uste dut hortik ere hasi gaitezkela herri gisara funtzionatzen. Begira, gauza bat argi dago, herri honek erabaki egin behar du egunerokoan. Erabakitzeko gaitasuna izan behar dugu, zer bestela Espainia da erabakitzen duena, 1000 aldiz errepikatzen dudana, ez da, baina oso gauza sinpleak dira, zenbat mediku eduki behar ditugun edo zenbat irakasle ze ordutan sartu behar duten lanera. Nik uste dut herritarrek jakin egin behar dutela, hori Espainiak erabakitzen duela. Beste gauza batzuk ere bai, ezta? Baina ze ordutan sartuko dira, zenbat lan ordu egingo ditutzen Espainiak erabakitzen duela. Eta nik uste dut hori guk erabaki behar degula eta hemendik erabaki behar degula. Guk erabaki behar degula pentsio sistema propio bat nola egikaritu genezaken eta nola bermatu genezaieken gure pentsio dunei egungo pentsio dunei, baina guri eta gure seme-alabei nola izango dan lan egiten dugun epearen osteko gure bizitza. Nik uste dut lan erreforma sekulako mingarria dela. Badauzkagu 1000 gauza Euskal Herritik erabaki genitzakenak. Eta kontua da, eta hau ez da zera bat, sekretu bat, guk ezin degula erabaki, Euskal Herrian ezin degula erabaki. Eta hori nik uste dut, ematen ari garen urratsak direla, Euskal Herrian aukera politiko guztiak lekua izan dezaten, eta egikaritu daitezen. Eta, egikaritze horretan, badago aukera bat, herri hau herri gisara ikusten dugun arteko akordio bat egiteko, eta nik uste dut, askoz ere aberasgarriagoa, eta askoz ere hobea izango litzateke herri honentzat. Baina lehen, zehazkar doan demoratuz, bakizu demora nolakoa dan telebistan. Sufritzen naizea. Amarrak ditugu, bai, pena txikle bat moduan demora murrizten delako, momentu bat amentzate kongresura, eta gero uste dut entzun dezakegula errandolen entzun nahi genuen hori, baina entzun dezagun momentu enten kongresuan zertan ari diren. El hoy presidente del Gobierno acusó al expresidente Zapatero de traicionar a las víctimas y de arrodillarse ante los terroristas. Poco después, ETA asesinaba a un compañero socialista, a Isaías Carrasco. Irudipena daukat, momentuetan, arako kontu hartze eta historia egiten ari dela kandidatoa, ez da, justera hautagaia, gobernu presidentetarako hautagaia. Lehen esan dizut, Rafael Hernandok, Euskal Herria Bilduri bate-matere dedikatu diola, eta ia entzuteko modu daukagu. Lo que sin duda es una grave afrenta es que usted esté dispuesto a recibir los votos de Bildu. Hay que tener un cuajo muy grande y una vergüenza muy grande también, señoría, con los viejos amigos de la ETA, con esos votos con los que usted va a ser presidente del Gobierno también en el día de hoy. Yo no sé si usted va a ser capaz de mirar a las víctimas de ETA. Yo, en su caso, no sería capaz. Nadie, ni tan siquiera el señor Zapatero, fue capaz de aceptar esos votos para ser presidente del Gobierno. Doinu mindua eta hala ere, kalifikazioak bata besteren gainean errezkan hor gainean jarrita. Norberak ematen ditu nahi dituen botuak eta besteak jaso egin behar ditu. Edozein kasutan, erabat iraingarria eta lehen aldian kokatutako diskurtso bat iruditzen zait, erabat, eta dudarik ez dela, ez dakit berak. Baina Euskal Herria Bilduko oso argi daukana da, biktima guztientzat egia, justizia eta reparazioa nahi duela, eta horretarako lan egingo duela, lanean ari garaia legebiltzar ezberdinetako ponentziatan, guztientzat, hemen gertatzen da batzuk ez dutela biktima batzuentzat egia, justizia eta reparazioa nahi, taztu egiten dituztela torturatuak sistematikoki praktika bat izan delarik Euskal Herrian, taztu egiten dituztela beste biktima batzuk. Euskal Herria Bilduk esaten du, etaren biktimentzat eta gainerako biktima guztientzat egia, justizia eta reparazioa nahi dugula. Eta esaten dugu,
eta amaitu duen honetan gainera ikusi egin behar dugula nola dauden presoak eta ze kondiziotan dauden eta non dauden preso gaixoak eta zenbat kilometrotara dauden Euskal Herritik eta hori ere gainditu beharreko beste urrats bat dela eta lan egin behar dugula elkarbizitza berri bat sortzeko. Gertatzen dana da Partido Popularrak eta beste batzuk ez dutela hori gertatzea nahi eta askoz ere erosoago zeudela lehen aldian, baina bukatu eginda eta amaitu egin du eta orain aro itxaropentsu bat bizi dugu guztiok eta aro itxaropentsu horretan seguru nago gai izango gerela Euskal Herriarentzat elkarbizitza berri bat antolatzeko eta urratsak emateko zentzu horretan ere ikusi besterik ez dago eta beti etortzen zaizkit burura Brian Currinen hitz batzuk azkeneko aldi batean Euskal Herrira etorri zen azkeneko aldi batean esan zuena, ezta Partido Popularraren gobernua tesi doktoraletan ikasiko da. Izan ere eduki aukera bake prozesu bat azkartzeko eta ixteko eta zer nolako jarrera izan duen. Bueno, Partido Popularra dagoenean, espero dudana da lehen alditik jendea gaur egungo egoerara etortzea eta gaur egungo egoeran badira gauza asko aztertu eta konpondu beharrekoak, ez zaizkitaztuko Altsasuko gazteak, ez zaizkitaztuko beste zenbait egoera gogor eta iruditzen zait elkarbizitza berri bat eraikitzeko horretan ere lehen aldia utzi eta urratsak ematen hastea premiazkoa dela. Bueno, solaski leku indizte egun, zuek dizeteko desiatzen da delako, beraz, nahi duzenetik, Carmelo? Bai, oso interesgarria, Maialen Iriartek esan dakoak, eta ni puntu batean galdera bat egin nahi diot. Begira, esan duzu puntu batean egoera berria zabaltzen direla, aukera berriak eta Euskal Herritik begiratu behar dela. Bai, baina ez da egia, desoreka nabarmena dagoela aliantza politikan, esan nahi dut. Badirudi, indar politiko batzuentzat behintzat erresa dela Madrilen aliantzak egitea, aurrekontuak onartzeko, partide edo gobernuak osatzeko edo gobernua botatzeko, orain egin duzuen bezala gobernua botatzeko. Baina Euskal Herrira gatoz, eta ja Franco hilzenetik 50 urte mende erdira doa laster, eta oraindik autogobernua berritzeko gai printzipal batean, gelditzen gara hitzaurrean. Hitzaurrean eta bi indar politikoren artean egindako aliantzan, ez dago hor desoreka nabarmen bat zergaitik gertatzen da hori zuzendu daiteke? Bueno, gaude hitza aurrean lana horrela hasi dugulako eta datorren astean sartuko geraia kompetentzien fondoan. Nik uste dut uztailerako oinarri eta printzipioak itxita egongo direla eta esan da bezala, orain arte akordio batzuk erdietsi ditugu eta uste dut akordio horiek zabaltzeko aukera izango degula. Nik hor ikusten dudana da alderdi batzuk oso argiki jakin gutxiengoa izanez, oso gutxiengoa handia izanez, baina jakinik estatuaren indarra dutela atzean betoa ezartzen digutela. Eta orduan beto horrek ez du aurrera egiten uzten nahi genuken abiadan edo nahi genuken bezala. Orduan betoarena bai da oso jarrera antidemokratiko bat. Nik ulertzen dut eta ulertu dezaioket Partido Popularrari edo Partido Sozialistari beraiek Espainiarrak eta Espainiarekin eta Espainiarentzat aritu nahi izatea. Hortaraino oso ulergarri egiten zait ni erabat desados nago, baina ulertzen dut beste jarrera politiko batzuk egotea, baina onartzen ez dudana da alderdi horiek beste hoi beto bat ezartzea erabakitzeko eskubidearen inguruan edo eman genitzaken urratsen inguruan. Iruditzen zait hori dela antidemokratikoa eta horrek gainera, beti eramaten gaituela, hau ez da transversala, ni ez nagolako eta ni ez nago beto bat jartzen dizudalako. Nik uste dut oso jarrera demokratikoa dela aukera politiko guztiak berdintasunean egikaritzeko aukera izatea, eta gero herritarrek esango dute, beraiek daukate honen inguruan erabakitzeko eskubidea eta gaitasuna edo izan behar lukete, zein nahi duten agintean. Eta Euskal Herria bildu balitz, agian saiatuko litzateke apurka independentziaren aldeeko urratsak ematen, eta Elkarrekin Podemos balitz, agian beste urrats batzuk emango lituzke. Eta Partido Popularra balitz, rezentralizazio batera egingo genuke. Baina uste dut, Euskal Herrian bizi garen herritar guztiak, lehen mailako, lehen kategoriako herritarrak izango ginatekela, zentzu horretan guztiok, aukera berak izango genituzkeelako gure proiektu politikoak egikaritzeko. Hor ikusten dut arazoa. Eskerrik asko, Maialen, placer bat zu entzutea. Gauza bera. Bueno, nire bai autogobernuko ponentziari buruz galdetu nahi nuke, eta, ondino bakarrik zati bat jakin dugu, lan gogorra daukazue aurretik,
Baina bai, deigarria iruditu zait, 2.8 puntuan emakumeen eta gizonen arteko berdintasunari buruz hitz egiten da, ponentzia horretan, baina boskatu dana eta aurrera irten dana izan da, aurrerantzean egingo dela sakontasunez, ezta, berdintasunari buruz. Eta ez da aipatzen ez errekurtzorik, ez da aurre ikusten errekurtzorik, eta ez da aitortzen violentzia matxistaren kontra egiteko beharrik, bai, dena delakoa, bai. Eta momentuko beharra. Orduan, zer egin behar dugu edo nola egin behar dugu gure agenda politikoan hause 2008an eukidogun, 2008 honetan martxoak 8 hor egonda, eta bar, zer egin behar dugu feminizioak, berdintasuna eta emakumeak lehentasuna izateko gure agendan? Elzazakit gogoratuko duzu, nik lehendakaritarako investidura saioan nire hitzaldia hasi nuen esanez emakumea naiz, baina garrantzitsuena feminista naiz. Beraz, kontu hartu zazu, ni naizela herritarroien erdia. Edozein kasutan, nik uste dut kontuan hartu behar dugula zer daukagun momentu honetan eskuartean. Hau da, preambuloa eta titulo preliminarra. Eta hemendik aurrera etorriko dira beste kapitulo batzuk, zuk aipatzen dezun kontu honek guztiak desarrolla handiagoa izango duen, baina edozein kasutan orokorki hartuta ere, hau izan daiteke estatus berri bat. Gero, gai horietako bakoitzak bere desarrollo partikularra behar du dagokion tokian, ulertzen. Beraz, estatutu batean jasotzen dira hildo nagusiak esan dezagun, ezta? Eta hildo nagusi horiek emakumeari buruzkoak horrela galdetu didazulako jasota daude preambuloan, jasota dago titulo preliminarrean, baina orain iristen da beste kapitulo bat landu behar duguna hori gehiago edatzeko. Baina hortaz aparte, estatutu batek ez du guziaren edadura jasoko. Gero etorri behar dute horiek guztiak edatzeko legeak, eta etorri behar dute, niretzako oso gauza garrantzitsua dan zera bat, eta da partida ekonomikoak horiek egikaritu alizateko, ezta? Ze hitzetan geratzen diran gauzak, hitzetan geratu daitezke oso polita jasoak edozein estatutu, paper edo txostenetan, baina horiek ez balin badaukate asignazio ekonomiko garrantzitsu bat benetan aldatu alizateko gaur egun emakumeok bizi dugun egoera, ez da posible izango egoera iraultzea. Niretzako oso preokupantea da, ikuspuntu askotatik, ikuspuntu fisikotik emakumeak pairatzen dugun violentzia sexuala, beti, behin eta berriro aipatzen dut, okorrezpan dago Europar Batasuneko azkeneko ikerketa batek dio, eta orain dela hilabete gutxikoa da, 28 Europa honetan 3 emakume batatik batek gutxienez jasango dugula violentzia indarkeria edo violentzia sexuala gure bizitzan zehar, ezta? Horrek esan nahi du hemen ikusten agerian gauden emakume eta horratzean dauden emakumeetatik batek seguru horrela izango duela. Hori aparte utzita soldaten arrakala, aparte utzita zaintzara dedikatzen diren emakumeen egoera, aparte utzita alargunek gaur egun bizi duten egoera, aparte utzita, orduak eta orduak egingo genituzke, ezta? Orduan, gauza bat da hori, eta nik horrela ikusten dut eta horrela konpartitzen dut, beste gauza bat da, era honetako testu batean, jasoko direla hildoak, baina horren desarrolloa beste momentu batean etorriko dela, eta nik ez daukat zalantzarik hori horrela izango dela. Egunon, aurreko baten esaten izunia noiz hasiko zineten Euskal Herri Jeltzalea eta zuek elkarrekin zerbait egiten, eta ez beti bata besteren kontra. Nik uste gauzak hobetu ordez okertu indirela, nik entzuten dizudanean erabiltzarrean pentsatzen dut, darek izu konstientezaren, azkenen gurengan, eta gurengan esaten dugu, bestera batera pentsatzen duguna bertzale batzuengan, ze mine egiten duzuen eta ze tristura ematen diguzuen, azkenean, alde bio den ikuste dut jende askorentzat, zea da, ez da, indarra sortzen zaio, zuen kontra aritzeko. Ni asko posten naiz, ponentziarekin nolari zareten, iruditzen zat hori dala bidea, eta gainera pentsatzen dut,
zuk aipatu duzu elkarrekin gobernatzeko, akordioak izateko, nik uste hori oso zaila dela. Oso zaila dela, behin eta berriro eskaini zaizue eta behin eta berriro ez da hori lortu. Eta ardek izan gina arruedan. Claro, oso zaila da, lehenengo partidutik beharen artean gobernu bat osatzea. Oso zaila da, hemen eta toki guztietan. Baina ponentziari behira, ni harrituta, geletu nintzen, eta horretik galdera egiten duzu, harrituta, ez harrituta, aldetik postu nintzen, baina nola idurikatzen duzun hori. Legalidadean barruan. Legalidadean barruan hori zea da. Madridea behiria jarri beharko dugu hori lortzeko, eta Madridea juteko, igual hemen ere, akordio transversalago egin beharko ditugu. Hori dana nola ikusten duzuen eta nola... Bueno, prebioan esango dizut, iruditzen zaidela Euskal Herria Jeltzalea eta Euskal Herria Bildu oso akordio garrantzitsuak lortzen ari dela. Hori esango dizut lehenengo eta behin. Bigarren, seguru aski zuekin edo zu minuta sentitu zaitezke, baina reziprokoa izan daiteke. Mina, eta nik uste dut niri dagokidanean behintzat errespetu osoz, eta konfrontazio politikoan bakarrik esaten dizkio dela niri azken bolaren batez ere lehendakari esatea tokatzen zait. Esaidazu bestela zertan zauden. Zuriz eta lehengo aipatzen zenioen erabekitzeko eskubide, nola ikusten zuen akordio lortzen ari zinetela, irutu zitatan, jokuz kanpoa. Ez baina barkatu, baina berak, baina eraberean niri iruditu zitzaidan, hain momentu konkretuan, gu gai horren inguruan akordio bat lortzen ari ginean ponentzian, berak erabakitzeko eskubidea horrela esan da perbertsoa zela esatea, hori niri ere oso mingarria egin zitzaidan, ze interferentzia handi bat bilakatzen zen ponentziaren lanetan ere. Orduan, seguru aski alde bietatik zaindu beharko dira gauzak, baina horiek lehendakariaren hitzak dira, beraz, ez du errezten asko gero egin beharreko lana. Nola legalitatetik, batetik legalitatetik abiatuta ari gara, eta edozein lege bezala, legalitatea gainditu egingo du, beste lege guztiei gertatzen zaien bezala, ezta? Edozein kasutan guk bai adostu duguna izan da, batetik printzipio demokratikoari ematen diogula garrantzia eta printzipio demokratikoak egon behar lukela lege horien gainetik eta legeak aldatzeko daudela, baina gero bi euskarri heldu diegun, batetik eskubide historikoei, Espainiako Konstituzioaren lehenengo atarikoan aipatzen den printzipio demokratikoari eta Gernikako estatutuak berak jasotzen dituen aukerei. Beraz, uste dugu, Euskal Alderdi Jeltzaleak eta Euskal Herria Bilduk uste dute, hoiek badirela nahikoa pertsa, borondate politikoa balego, guk eskatzen dugun egoerara iristeko. Izan ere guk eskatzen dugun egoera da, beste harreman mota bat Espainiako estatuarekin iritsiko da agian beste aldarrikapen batzuk egiteko aukera, baina guk eskatzen duguna momentu honetan da, berdinetik berdinerako harreman bat, benetan bilaterala izango dena eta ez askotan bilaterala esan eta Espainiako gobernuak bere nahietara eta bere beharretara erabiltzen duen bilateraltasun batekin eta gainera bermatua egongo dena bilateraltasun hori eta hemen hartzen diren erabakiak. Uste dugu hori bai eskubide historikoetan, bai Espainiako Konstituzioan, bai Gernikako estatutuan, eta gero, printzipio demokratikoak ere nolabaiteko balio izan behar luke, Euskal Herrian bizi eta lan egiten duten emakume eta gizonen iritzi demokratikoak balio behar luke, nahikoa pertsa ematen digula, beste harreman bat egikaritzeko Espainiako estatuarekin. Bueno, 10 eta 4 badirelako bukatu beharra, ezin bestean Maialen, gauzak horrela direlako, zema gauza geratzen zizkio metu bezala hitz egiteko. Kontatzeko, bai. Torreko naiz beste batean 2 ordurako edo. Horixe, kontua. Beraz, laster arte beti bezala. Laster arte zuei ere, Ondo izan. Eta honen bestean jarrituko dugu, baina lehenbizi albisteak Amanei Ibañez. Glaston decía, señorías... Goizeko 9:00 hasi da diputatuen kongresuan Rajoyren aurkako zentsura mozioa